markak, marka sortuen, ba produktak eta helarazteko jendeari proiektu hasi zen 2017an, ni Erlekin bai jovista bazala egon nintzela, bazak 2011an hasi nintzen igual, Erlekin lehenengo erantzak nik edukitzen, eta bueno, eta trajektoria bat hor, lan bat neukan, Erleak ere lan zenitu, eta ikusita, ba, bueno, asko zentzitzai dela ba, Erleen mundu hori, eta hasi nintzen ikusten aukera posible bat, ba, salto egitea, profesional aldera, ba, azkenen bere esinun 2017an egitea, orduan 2017-etik aurrera ja, Erlezen profesional bezala hori bueno, egon bidea eta hortaz bizi naiz, ez? Eta bueno, Beraska proiektua eztiaz aparte ere, Erlezkinin produktu ba, sanguratsuena edo Erlezainena, baita ere ba, gure Erle beltzarekin egiten dut lan, da gure espezie autoktonoa da, eta bueno, selekzio programa batean ere nago ba, bertako Erle hori ba, lantzen eta babesten alde neurrian. Thank you.